txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Guazen hastera! Bueno, hemen ditugu Ainara, Daniela eta Aner, pasaden hilabetean Dublinera joan zirela, eta bueno, hegazkinez joan ziren, eta gaur gurekin etorri dira komentatzera zelakoa izan zen haien bidaia. Lau egun egon zirenan, oker ez banago, eta orain pizkanaka kontatuko digute zelan izan ziren egun horiek. Ainara, zelan hasi zen zuen bidaia? Egunean, Japen Ibritz joan ginen, ondoren Guinness Storehouse bizitatzera joan ginen. Bertan, garagardoa frogatzeko eman ziguten, ez genuen frogatu eta pin bat eman ziguten. Gero, Arkeologia Museoan Nazionala ikusi genuen, eta jarraian Dublingo gaztelua abiatu ginez. Horren egunean, gozaldu eta gero free tour bat egin eta bertan Kilmainham kartxela, Molly Malonera, Museo Nazionala, Temple Bar eta San Patrizio katedrala ikusi genuen. Oso nekatuta bukatu genuen, izozki bat joan eta hotelera joan genuen. Hirugarren egunean Grafton Streetera joan ginen, erosketak egitera. Gozaldu eta gero, Wig lakura joan ginen paseo bat ematera. Ondoan zegoen erreitza kupula bat. Phoenix Parkean dantzatu genuen pizka bat, eta gero afaldu eta lotara joan ginen. Laugarren egunean, azkena gozaldu eta gero Moer Labarra joan ginen. Ameldigitik ikustegi polita ikusteko. Joan eta gero ateak bizitzera joan ginen. Divertigarriak zelako eguna bukatzeko zain Speed Green Parkera joan ginen. Hau izan zen gure bidaia. Bidaia ondo zegoen, baina ez dugu ikusi gauza guztiak denbora gutxi izan genuelako. Horregaitik beste bidai bat egin behar dugu Irlandara. Bale, nik galdera bat egingo dizuet, bi galdera egingo dizkizuet. Lehenengoa da, ezagutzen aldituzue Irlandako banderak dituen koloreak? Bai, dago berdea, zuria eta laranja. Oso ondo. Eta gero, pare bat, gauza bat gehiago. Irlandan, esaten dute, animali bat oso ezaguna dela, ia pertsonak baino gehiago daudelako animali mota honetakoak. Badakizu zein animaliri buruz ari naizen? Ardiak uste dut. Egia da, ardiak dira, bai. Bai, esaten dute, metro karratuko uste dut daudela ardi gehiago biztanle baino, pertsona baino. Así que, suposatzen dut, gazta ona izango dutela bai Irlanda. Bale, eskerrik asko zuen bidaiaren esperientzia kontatzeagatik, eta hurrengora arte. Agur! Agur! Eskerrik asko gaur parte hartu dutenen lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.